Maneiro jauna, zuzenketen txandan gaude. EH Bildu taldearen ordezkaria den Breñas Anderea zurea da hitza. Arratsaldeon, Urkullu lehendakaria, sailburu anderea, legebiltzarkideak. Radio Vitoriarekiko iragarritako murrizketen aurrean, Gasteizko Udala eta Arabako Biltzar Nagusiek sinatutako adierazpen instituzionalarekin hasiera eman nahi diot nire diskurtsoari. Bertan, batetik Radio Vitoria Gasteiz irratiak betetzen duen zerbitzu publikoa aitortzen da, eta bestetik EITBren zuzendaritzari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen zaie langile kopurua murrizteko erabakia berraztertzeko. Orotara 10 langile izango dira kalean geratuko direnak, baina zuzendaritzak desagertuko diren 6 kontratuz hitz egiten du. Iritzi publikoa nahastu nahian, eta hori ez da horrela inolaz ere. 2014 urteari 10 langile gutxiagorekin hasiera emango baitzaio. 6 kontratu bertan bera utziko baitira, ekainaren 30-tik uztailaren 13 bitartera. Beste 2, abenduaren 31. Eta azken biak 2014ko urtarrilaren 31. Murrizketa hauek EITBren aurrekontu doikuntzaren baitan kokatzen dira. Nun lehen neurria behin-behineko kontratuak ez berritzea izan den. Horietako batzuk 10 urteko behin-behineko kontratuak direnak, bestetik. Ente publiko batean egoera guztiz salagarria. Bestetik, mantentzagatik, hainbeste urtetan zehar erregularizatu gabeko kontratuak hau da. Guztiona den diruarekin, ebentualitate egoerak luzatzeagatik. Ondorioz, Euskadi Irratian 4 langile kaleratuko dira, 6 Radio Euskadin, eta esan bezala 10 Radio Vitorian. Kasu honetan, plantillaren 25% delarik, plantilla txikiena delako. Neurri horrek, Radio Vitoriaren etorkizuna, kolokan jarriko duelarik. EITBren zuzendaritzak darabilen aitzakia da, behin-behineko kontratu hauek egoeraren araberakoak direla, eta ez direla egiturazkoak, eta ildo horretatik egiturazko plantillari eutsiko zaiola. Baina esan bezala, aitzakia merke hau oso urruti dago errealitatetik. Esan bezala, behin-behineko kontratu hauetako batzuk 10 urte baino gehiago luzatu dira, eta gainera batzuk jubilazioen ondorio dira. Honek esan nahi du, lan eta funtzio estrukturala betetzen duten neurrian, egiturazko lanpostuak direla, bai ebentualak, bai formakuntzazkoak, eta ildo horretatik guztiz beharrezkoak irrati honen arrazoizko funtzionamendurako, zuzendari orokorrak darabilen aitzakiaren kontra. Egoera honetan nun dago Urkullu lehendakariak aipatutako pertsonengan pentsatutako politika? Enplegu publikoa suntsitzen duten bitartean, enplegu plan bereziak iragartzen dituzte. Ze sinesgarritasun du honek? Radio Vitoriaren kasuan, 3 dira bertan bera geratuko diren praktiketako kontratuak. Eta honi deitzen zaio gazte enplegua desegitea. Eta azken batean, arrazionalizatzea aipatzen den bakoitzean langileak kaleratzen dituzte. Eta oso larria da, aldi berean plan estrategikoa amaitu barik, langileak kaleratzen hastea hau da, etxea teilatutik hastea. Horregatik, guztiagatik, gure proposamenean ondorengoa eskatzen dugu. Berriki iragarritako Radio Vitoriaren pertsonal murrizketak ez onartzeko, Radio Vitoriak egun duen langile kopuruari eutsiz, Arabako kalitatezko irrati eta enplegu publikoaren defentsan. Araban ere Euskal Irrati Publikoa berma dadin. Gure ustez, arduragabea da egitasmoari eta langileei iseka egiteaz gain, Maite Iturbe zuzendari orokorrak esatea kontratu hauek ez berritzeak ez duela apenas irratia kaltetuko. Esan bezala, irratiaren etorkizuna kolokan egon daitekelako. Neurri honek irratia kaltetuko baitu eta asko gainera. Ezin izango baitzaio ez egungo programazioari eutsi, ez eta gaur egun heltzen den txokoetara heldu ere. 10 langile gutxiagorekin ez dago egungo gaurkotasunari, hurbiltasunari eta berehalakotasunari eusterik. Eta horrek EITB gizartetik urruntzen du. Nun geratzen da beraz zuzendari orokorrak bere izendapenarekin batera aipatutako EITBren gertutasuna eta EITBrekiko atxikimendua bilatzea? Neurri honekin ez du bakarrik Gasteiz irratiak galtzen, Arabako gizarte osoak galtzen du. Eta ildo horretatik, denona den EITB irrati telebista publikoak. Agerian geratuz EITBren zuzendaritzak neurri honekin Araba eta arabarrak baztertzen dituela bizkar emanez. Eta era berean, bada gizartearen elkarbizitzarako eta kohesiorako oztopoa. Radio Vitoriak indarra du Araban. Nire aurreko ordezkariak aipatu bezala, Radio Vitoria Arabako eta Arabarron irratia da. Irrati hurbila, askotarikoa, konprometitua eta berehalakoa. Arabar gizartearen funtsezko gertaeretan present dagoena.
Gertakariez, puntualki informatzen duena, helburu ekaitzak, trafikoak, kaleko lanak, auzoetako kezkak, kolektibo sozialak, bertako kultura egitasmoak eta agenda, udalaren informazioa, herrialdeko herriena, kirola, milaka arabarrek adibidez, Alabesen eta Baskoniaren partidak Radio Vitoriaren bitartez jarraitzen dituzte, bertako jaiak eta bat. Eta Radio Vitoria ez da bakarrik askotan irudi hori eman nahi izan zaion arren, San Prudentzio edo Andra Mari Sorianen jaiak, edo Farolen prozesioa, edo Talabez eta Baskonia. Ere, hori baino gehiago da. Gasteiz irratia Arabako euskal irrati publikoa da. Gizarte oso bati erantzuten diona, garai berrietara egokituta eta gainera, aipatu den bezala, defizitarioa ez dena. Ildo horretatik, azken asteotan agerian geratu da, Arabarron atxikimendua irratiarekiko. Egunotan, hainbat eta hainbat gizarte, kolektibo, erakunde, entzule eta herritarrek oroar, Gasteiz irratiari adierazitako elkartasuna eta babesarekin agerian geratu da Arabak eta Vitoria Gasteizek beren irratiari ematen dioten balorea. Eta Radio Euskadi eta Euskadi Irratia benetan irrati nazionalak balira, eta ez dira, beste ikuspegi bat legoke Araban. Radio Euskadik batez ere Bilbori begiratzen dio, eta Euskadi Irratiak Gipuzkoari. Arabarekiko gertutasuna eta ezagutza galduz. Eta antzeman daiteken bezala, Radio Euskadik denborarekin erabatean edo bestean Radio Vitoria surgatu nahi badu, gertutasuna hutsaren hurrengoa izango da, eta Arabar gizartearen EITB-rekiko atxikimendua berdin. EITB-ek Araba baztertzeko bidea ireki duelako. Horregatik guztiagatik, EH Bilduk uste du, ez dela ez zuzena, ez bidezkoa, entzuleek eta Arabar gizarteak dagokien zerbitzu publiko hau galtzea. Egunez egun, euren kale, auzo eta herrietan gertatutakoa etxeraino ekartzen diena. Izan ere, irratiak zentzua eta etorkizuna badu tokiko informazioari esker baita. Zuzendari orokorrak mina eta kaltea iragarri ditu, eta dagoeneko Radio Vitoriako langileak pairatzen ari dira. Eta hitz hauek oso kezkagarriak dira. Susmatu daitekelako hau Gasteiz irratiaren programazioaren murrizketa eta Radio Euskadirekin konexio gehiago ekarriko dituen prozesu etengabe baten lehen urratsa baino ez dela. Arabako irrati zaharrenaren desagerpena ekar lezakena. EH Bilduk ez dio egungo krisi egoerari uko egiten, baina behin eta berriro defendatu dugun bezala, egoera zail honi aurre egiteko alternatibak egon badaudela uste dugu. Eta kasu honetan ere, alternatibak egon badaudela seguru gaude. Formulak daude Radio Vitoriaren enplegu eta zerbitzu publikoari eusteko. Ondorengoa esaterako eta gaur ere aipatu da. EITBek egun 98 gestore dauzka, zuzendari ez gain. Izendapen askeko erdi mailako karguak dira eta gehienak langileen hitzarmenetik kanpokoak. Orotara aurrekontu osotik 4,6 milioi euro bideratzen dira kargu hauetara. Eta 98 izateak esan nahi du EITBen 10 langileko gestore bat dagoela. Eta datu hau, prestigioa duen eredu batekin alderatzearren, BBC-en 53 langileekiko gestore bat dago. Eta hemendik gutxira ratio hori 115 igoko da. Gauzak horrela, EH Bildu garbi dauka garko lanpostuei aurre egindakiekela, egun dauden eta guztionak diren, baliabide publikoak beste era batera kudeatuta. Aurrekontua hobeto antolatu eta banatu daitekelakoan gaude, modu horretan egungo lanpostuei eta zerbitzuaren kalitateari eutsiz. Eta berriro diogu, Radio Vitoriaren murrizketa honekin kaltetuak ez dira bakarrik langabezian geratuko diren langileak, eta hori da larriena. Araban, era batean edo bestean denok galtzen dugu informazio askatasunaren garapen osorako eskubidea. Gauzak horrela, EH Bildutik eskatzen dugu, zerizan eta herrialde oso bat ordezkatzen duen Radio Vitoria Gasteiz irratiak, gaur egun den Arabako irratia izaten jarrai dezan egungo lanpostuei eustea. Gainera, ezin dira hainbat pauso eman adostasun barik eta proiektu adostu zehatz bat egon gabe EITB osoa kontuan izan da. Eta amaitzeko da, baiezkoa emango diogu, PP eta PSek sinatutako erdibidekoari, nun ezin izan garen sartu, PPren joko politiko gure ustez arduragabea eta kafkianoagatik, ez baitu sinatzen EH Bildu badago. Baina, bueno, esterik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Breñas andrea.